Bueno, egun on guztioi, mila esker etortzeagatik, bueno, hau xe da gure lehenengo web mintegia Ibaizabalen, eta bueno, guztiok espero dezagun zure gustokoa izatea. Gure helburua gaur zein izango dan, bueno, ikusten proiektuari buruz hitz egingo dugu, eta aprobetxatuko dugu proiektuei buruz hitz egiteko. Gure ikusten metodoa, lan proiektuka egiteko gure gelan prestatuta dago. Hori dela eta ikusiko ditugu, bueno, apur bat gauza, ikusiko dugu zer den proiektuen bidezko lana, eta nola egin dezakegun ikusten proiektua erabiliz. Horretarako, proiektuak dituzten fase guztiak ikusiko ditugu. Hasiko gara ikusten, bueno, nola hasten diren gure proiektuak aurre hezkuntzan bereziki, horretarako sarrera fasea ikusiko dugu, gero behin hasita proiektua, bueno, nola landu dezakegun informazio bilketa, ze motatako ekintzak eta ze motatako gauzak egin ditzazkegun garapena burutzeko eta nola bukatu ahal ditugun gure proiektua. Hortaz aparte, utzi dugu tarte txikitxo bat, bueno, itxeiteko edo emateko zenbait tip, zenbat aholku proiektuak burutzeko gaur egungo egoeran. Guztiok etxean gaude, ez dakigu eskoletara bueltatuko garen ala ez, eta bueno, batzuk zaudete ja lan egiten proiektuk eta agian ideiak behar dituzue. Horretarako une txikitxo bat utziko dugu bukaeran. Esan duten bezala, aukera dekozue galderak botatzeko txatan. Bai, hor, dekozue botoi bat dana galderak, hor idatzi aldituzue zuen galderak, eta gero, mintegiaren bukaera nik saiatuko naz galdera horiek erantzuten, bai? Bueno, ba, hasiko gara. Zer da proiektuen bidezko lana edo nola egin dezakegun lan metodologia honekin? Bueno, jakin behar duzue, proiektuen bidezko lana metodologia aktiboa dala, bai? Metodologia aktibo asko ditugu eskuartean, ziur aski ezagutzen dituzue batzuk, hots ikaskuntza kooperatiboa, edo lankidetzan ikastea, edo flipped learning, edo adimen anitzak, edo askotariko adimenak, zenbait aukera ditugu. Zer daukaten metodologia hauek amankomunean? Bueno, guztiak bilatzen dute ikasleen protagonismoa. Hori da erdi puntua, hortik hasten gara, bai? Metodologia aktiboak esaten dugunean, ari gara esaten gure ikasleak izan behar direla protagonistak. Haiek sortu behar dituzte haien ikaskuntzak. Horretarako, metodologia hauek, bueno, planteatzen dituzte zenbait ekin, zenbait prozedura. Gaur egun ikusiko dugu proiektuen kasuan nola planteatzen den hau. Hortaz aparte, jakin behar duzue, proiektuen bidezko lana ikaskuntza lortzera bideratua dagoela. Hau da, gure helburua izango da kurrikuluma lantzea. Gure helburua izango da ikasleak ikastea. Bai? Hor jarriko dugu gure fokua. Motivazioaren potentziala aprobetxatzen du metodologia hau. Zelan egiten du hau? Bueno, eta zergatik? Jakin behar duzue motivazioa dela super garrantzitsua ikaskuntza prozesuan. Motivazioa barik zaila dela ikaskuntza prozesua burutzea. Ikasleek ezin izango dute ikasi motibatuta ez badaude edo oso motibatuta ez badaude. Hori dela eta metodologia batzuk bilatzen dute motivazioaren potentziala. Gure kasuan, proiektuen bidezko lana horri lotuta dago, bai? Eta gure lan egiteko prozedura eta proiektuaren barruan ditugun ekintzak horretarako bideratuta egongo dira. Ikusita eta jakinda, motivazioa oso garrantzitsua dela, gogoratu hori, bai? Gero, proiektua ze eskaintzen dizkigute? Bueno, rol aldaketak, bai? Alde batetik, irakasleak ja ez gara izango
nolabait informazio iturri nagusia eta guztia dakiena, ez gara egongo klase magistralak emoten, baizik eta gure rola izango da, bueno, gidatzailearen rola. Gu egongo gara hor, gure ikaslekin zertarako, bueno, haiek bideratzeko eta haiei laguntzeko, haien ikaskuntza prozesua burutzen. Ikasleen kasuan, beraien rola be aldatuko da. Zeba, bueno, orain arte, edo beste metodologia batzuetan, ikasleak dia sujeto pasiboak. Daude, horre, zerita, gure informazioa entzuten, jasotzen, ikasten, bueno. Proiektuen kasuan, ikasleak izango dira sujeto aktiboak. Egongo dira gauzak egiten. Egongo dira haien ikaskuntzak sortzen. Bai? Gero, izan kontuan, proiektuen bidezko lana, anistazuna lantzen ere lagunduko digu. Bai? Lagunduko digula. Zergatik esaten dudan hau? Bueno, proiektuak bereziki oso malguak dira eta proiektuen barruan ekintza mota asko izango ditugu. Hortaz aparte, proiektuak laguntzen dizkigute ikasleen erritmo ezberdinak errespetatzen. Horrexegatik esaten dugu anistasunari laguntzen dutela proiektuak. Gero ere, gaitasunak garatzeko oso aproposak izango dira proiektuak. Zergatik, bueno, proiektuen barruan ikusiko dugu gero ekintza mota asko eukiko ditugu. Asko gainera izango dira oso manipulatiboak edo esperientzialak, horrek lagunduko digu gaitasun arlo guztiak garatzeko, bai? Ze nahiko erraza da gaitasunaren jakin arloa lantzea, baina egin eta izan arloan nolabait arazoak sortzen dira eta ez dakigu oso ondo nola landu arlo horiek. Bueno, ba proiektuak dituzten ekintza horiek eta proiektuak eskaintzen dizkiguten fase horiek lagunduko digute arlo guztiak, gaitasunaren arlo guztiak garatzen. Ze gehiago da lan proiektuak? Bueno, lan jarraia da, bai? Zenbat irauten duen proiektu bat? Hemen ez dago zer idatzi eta, osea, ez dago zer finkoa, bai? Baina nik saiatuko naz emoten aholku bat. Proiektuak iraun behar dute gutxi gora bera edo hilabete bat, edo hilabete eta erdi, asko jota hiru hilabete. Bai? Gure kasuan, gure kurtzoak antolatuta daude hiru hilabeteka edo lau hilabeteka. Bueno, aprobetsatu dezakegu antolakuntza hori. Zergatik azaltzen dudan hau? Bueno, proiektu bat, bereziki proiektua bideratuta baldin badago, kurrikulumuma lantzera, ezin du iraun aste bat edo bi aste. Bi astetan ez dekogu hainbeste denbora proiektu bat sortzeko. Edo proiektua ondo sortzeko eta ondo jorratzeko. Berez, izan kontuan hori, proiektua iraun bar du, edo hilabete eta erdi, edo hiru hilabete. Bai, gutxi gora, bera. Horren tartean, bueno, zuek ikusi. Honekin, agian zaude pentsatzen, baina, bale, hiru hilabete osoa gombarnaz proiektuari buruz lantzen, dinote, egutegi osoa, eman bar dio proiektuari? Bueno, ez. Ze guztiok dakigu gure geletan aurrezkuntzan ditugula beste erronka batzuk. Landu behar dugu matematikako arloa, landu behar dugu irakurtzeko eta idazteko prozesua, psikomotrizitatea, ingelesa, hainbat gauza ditugu, bai? Beraz, naiz eta esan, proiektu bat iraun behar duela hiru hilabete bat, ez dut esan nahi, denbora osola eman behar diogula proiektuari, bai? Agian egun batean ematen diogun proiektuari posordu bat, edo saio bat, edo aukeratzen dugu lantzea proiektua bastetan bitan, edo astetan irutan, bai?
Lehen esan dugun bezala, proiektuen bidezko lanan ikasleak protagonistak izango dira, baina hemen gauza bat argitu nahi dut. Protagonismoa kasu hontan, bereziki aurre hezkuntzan, ez dugu bilatuko proiektuaren eraikuntzan, dinot. Metodologia irakurtzen badugu, metodologian esaten digute, bueno, ikasleak sortu behar dituztela proiektuak, ikasleak hartu behar dituztela erabakiak, bai, egia da, baina, izan behar dugu kontuan, aurrezkuntzako umeek ez direla gai horretarako. Beraien autonomia ez dago guztiz garatuta. Beraz, protagonismoa ez dugu bilatuko hor, baizik eta protagonismoa gure kasuan aurrezkuntzan bilatuko dugu, bueno, ekintzetan. Haiek izango dira proiektua burutzen dituztenek, baina ez eraikitzen dituztenek. Guk irakasle gisa diseinatuko ditugu gure proiektuak eta haiek burutuko dituzte. Bai, hori importantea zen argitzea. Gero, lehen hezkuntzan, bigarren hezkuntzan beste egoera ezberdina dekogu eta hor bai posiblea da ikasleak izatea protagonismoa arlo horretan, baina gure kasuan aurre hezkuntzan hori nahiko saia da, bai? Gero, a ber, momentutxo bat, ez dut ikusten, bai. Jarduera anitzak, da, izango ditu proiektu baten barruen. Jarduera anitzak esaten dudanean, ez dut esan nahi mila jarduera sartu behar ditugula proiektu baten barruan, ez, egon lasai. Harinaz esaten, jarduera ezberdinak sartu behar ditugula proiektu batean. Bai? Batzuk egongo dira ba, lan horriei bideratuta, beste batzuk agian tailerrei bideratuta, edo esperimentuak burutzeko ekintzak izango dira, ezberdinak izango dira. Bai? Eta saiatu bagara, hori, jarduera diferenteak sartzen gure proiektuetan. Zertarako lehen komentatu dugunanako. Azken finean, metodologia honek eskaintzen digu aukera bat anistasuna lantzeko. Baina ez baditugu jarduera ezberdinak planteatzen, ez gara anistasunari atentzioa moten. Bai? Gero proiektuak berez globalizatzaileak dira. Hau ez da oso berritaz, o sea, hau ez da berria, ja aurrezkuntzan gaude ohituta holan lan egiten. Aurrezkuntzan iaia guztia globalizatuta dago. Beraz, kasu honetan ez duzu hainbeste ezberdintasunik ikusiko. Jakin dezazue, proiektuak edozein gaietakoak izan aldirela, bai? Edozein gai sartu aldugu proiektu baten barruan edo edozein gai aukeratu dezakegu proiektu bat sortzeko. Klar, hemen stop bat ingo dut, bai? Zehosa bat argitu behar dugu. Ziur aski batzuk ja zaudete hau idosten txatan, bueno. Metodologia hartzen badugu, bai, liburuak eta pedagogoak irakurtzen baditugu, hor jartzen du, edo esaten digute, proiektuka lan egiten dugunean, proiektuak ikasleek asmatu behar dituztela, edo ikasleetik etorri behar direla, bai? Bueno, hau kakotxo artean, bai? Ze egia da, proiektuak ikasleen interesetan oinarrituta egon behar direla, baina saia da ikasleek asmatzea proiektuak edo ikasleek eskatzea proiektuak. Bereziki aurrezkuntzan. Aurrezkuntzan saia da gelara iristea, horra asanbladan egotea eta botatzea galdera. Aber, zeri buruz egingo du gure proiektua? Gainera, ados jartzeko iskanbila pilo bat izango ditugu eta nahiko saia izango da. Hori dela eta, aurrezkuntzan zer egingo dugu? Bueno, printzipioz irakasleok izango gara proiektuak definitzen duguno. Baina, kontuan izan da, zeinek izan aldiren ikasleen interesa. Hori dela eta ikasten metodoan, bueno, asmatu ditugun proiektuak printzipioz pentsatuta daude horretarako, ikasleen interesak
lantzeko. Baina gero zuek erabaki behar duzue, haien artean zeinek diren hoberenak ze. Nire umeak ez dira zuen umeak bezalakoak, nire egoera ez da zuen egoera bezalakoa. Beraz, hori izan kontuan, segun ze motatako umeak dituzuen, non bizitzen diren, erabaki alduzue gai bat edo beste. Bai? Zer ello? Bueno, proiektuak ezaugarri bat daukate eta da azken produktua sortzea eskatzen dute. Bai? Azken produktu hori pues, esaten da zerbait fisikoa. Ikusten den gauza edo ukitzen den gauza batzutan jaten den gauza. Be. Kastontan aurrezkuntzan nahiko saia da hiru hilabete edo hilabete eta erdi egotea gauza baten inguruan lan egiten buruan izan da azken produktu hori. Umentzat nahiko saia da hainbeste denbora egotea gauza bati buruz lan egiten eta azken produktu hori ez egiten. Bai? Horretarako, aurrezkuntzan, nolabait moldapen bat egin dugu. Bai? Eta hau da ikusten proiektuan planteatzen den moldapena. Gure kasuan ikusten proiektuan gomendatzen dugu, garapenaren fasean mini produktuak sortzea, bai? Horrekin jokatzeko eta horrek gainera lagunduko dugu motivazioa mantentzeko, gogoratu motivazioa dela super garrantzitsua, eta gero proiektuak iztea, pues, festa batekin edo jarduera berezi batekin, bai? Gero ikusiko dugu eredu batzuk, ikusiko ditugu eredu batzuk. Behin jakin da gutxi gora bera zer den lan proiektuka edo zer den proiektua. Bueno, jakin behar dugu nola hasten diren. Eta beti gure proiektuak hasi behar dira sorpresa batekin. Bai? Komentatu dugu. Haien interesatik hasiko gara. Bai? Proiektuak daude oinarrituta ikasleen interesetan. Baina, nolabait interes horiek daude lotan. Guk piztu behar ditugu interes horiek. Eta horretarako zenbait ekintz prestatu alditugu, bueno, sorpresa lantzeko, ba? Interesa sortzeko. Ze gauzak egin alditugun? Bueno, pues posiblea da adibidez gure gelan agertzea objetuak. Bai? Bapatean gure ikasleak iristen dira gelara eta agertzen da hor errezeta liburu bat. Edo agertzen dira hor puxikak, edalontziak, edo agertzen da, ez dakit, zait burura tortzen, bai? Objektu bereziak usten baditugu gure gelan, umeak heltzen direnean, berehala ara joango dira. Eta horrekin zer egin dezakegu? Bale, behin objektu hori izan da gelan eta behin umeak ikusita, eserial gara asanbladan eta horri buruz hitz egiten hasi. Beste aukera bat izan daiteke misio sekretuak planteatzea. Jo, pos, mapatean heltzen zaigu mezu bat, imeien bidez edo norbait sartzen du gutun bat atearen azpian, bai? Eta planteatzen digute, bueno, mitxui bat daukagula, eta jo, eske, bati lagundu behar diogu, bai? Bueno, pues horrela ere hasi aldira gure proiektua. Aprobetxatu alditugu bideoak edo audioak interneten daude mila gauza, eta hortik hasita edo hasi algara, pues, gai bati buruz hitz egiten eta interesa sortzen edo pizten. Egin alditugu esperimentuak, kanpoko bizitak aprobetsatu alditugu, demagun, sukaldaritzako proiektua landuko dugula, eta dakigula, ba, gurasoren bat, sukaldaria dala. Bueno, etorri aldagelara, ekintz bat egin edo hitzaldi bat emon, eta hortik abiatuta proiektua planteatuko dugu. Egin dezakegu, gelaren dekorazioa. Hau xexar da, bueno, eskola batzuetan proiektuak hasteko bihurtzen dira gela, pues adibidez, gure proiektua izango da dragoien proiektua, ba, gure gela moldatzen dugu eta bapatean gure gela ematen du dala dragoien etxea edo dala ez dakizet,
bai? Bueno, niri, hau, ez zaitasko gustatzen edo ez dut ikusten oso garrantzitsua, ze denborazko eman behar duzu gela aldatzeko. Ni, hau gomendatzen dut umeekin egiteko, baina, bueno, norbaitek nahi baldin badu, egin dezak. Bai? Eta gero ere ipuinak aprobetsatu alditugu, ba, gure proiektuak hasteko edo gure proiektuen interesa pizteko. Behin hau jakin da, ikusten proiektuaren lehen geldialdira, iritziko gara. Ikusten proiektuan, gida didaktiko bat edukiko duzue. Gida didaktiko ni deitzen diogu bitakora kuadernoa, bai? Ze ba, ze ez da gida didaktiko arrunt bat, nahiko ezberdina da. Bai, gida didaktiko hontan ez duzu edukiko planteamendu finko bat eta jarraian, ez, hor edukiko dituzuen mila aukera gai bati buruzko proiektua sortzeko. Hau da, zuen proiektua sortzeko. Malgutasuna izango duzue. Hemen gidan, lau fase horiek izango dituzue, eta fase bakoitzean, zenbait, bueno, aholku, edo zenbait ideia, eukiko dituzue proiektua sortzeko. Baina gero zuek erabakiko dituzue, zeinek erabili eta zeinek ez. Lehenengo geldialdia hontan, hasiera fasean, lau gauza ukiko ditugu, bai? Motivazio ibilbideak, ipuina, zer dakigu eta zer jakin nahi dugu. Azalduko dizkizuet guztia. Motivazio ibilbideak dira ekintzak sorpresa efektua egiteko klasean, bai? Sorpresa efektua martxan jartzeko. Hori da haien helburua. Proiektuaren gaia aurkestera bideratuak daude ekintza hauek, bai? Eta proiektu bakoitzan hainbat proposamen edukiko dituzue. Hiru edo lau proposamen ezberdinak. Zuek erabaki hirurak egingo duzuen edo hoietatik bat aukeratu edo nahastu edo jo, irakurri dut hau baina buratzen zaite be egin aldu dala ez daki zer, zuen esku dago. Bai? Hemen eredu batzuk jarri dizkizuet, pues adibidez, hauxe da, gaurko gure gonbidatua, hau handitan proiektuaren barruan dago, bai, eta hemen, bueno, pues, esaten digute, prestatzeko gutun bat, gutun hori agertzen da gelan, eta, bueno, gutun honetan nola ba, eta esaten digute, aber okinak izango garen ala ez, edo aber ausartzen garen okinak izaten, eta horre errezeta bat eukiko dugu, gure ogeiteko, eta bai. Bai? Gero beste eredu bateko hemen, ur puxikak. Bueno, hauxe dago uraren proiektuaren barruan, eta, bueno, pues, batean agertzen dira zenbait tresna gure gelan, eta norbait utzi dugu nota bat, eta kasu honetan izan da euritzu paiazoa. Bale, posar, zeskatzen digun euritzu paiazoa, bai? Beste eredu bat, izan daiteke, hauxe, errezeta liburua. Bapatean agertzen da gelan errezeta liburu bat, eta, jo, eta mezu bat, eta esaten digute, gure errezetak prestatu behar ditugula, ber, ze motatako errezetak dakigun, eta bar, bai? Eta horretarako, ba, utzi dizkigute zenbait gauza, bai? Hauek dira eredu batzuk, baina proiektuetan, mila ideia ikusiko dituzue, bai? Ekintza hauek burutzeko behar duzuen material osoa edukiko duzue edo gidan edo ikaslearen materialan, bai? Beraz ez duzue asmatu behar ezer gehiago. Gainera, ekintza hauek pos nolabait daude lotuta beste proiektuaren materialekin, bai? Gero erakutsiko dizuet nola. Gero, jakin ezazue proiektu bakoitzak bere ipuina daukala. Bai? Ipuin hauek, bueno, proiektuaren gaiatik gertu daude eta beti arazo egoera planteatzen dituzte. Nolabait ipuin hauek izan daitezke
proiektuak hasteko aukeraren bat edo izan daitezke, pues bueno, gero proiektuaren barruan lan egiteko beste aukera ezberdin bat edo bai, horregatik gidan edukiko dituzue ba aukera, ba irakurri aurretik, zehar eta ondoren, bai? Jakin ezazue be ikusten proiektuan dekogula arlo digitala, bai? Eta hor ipuina edukiko duzue dinamiko gisa, bai? Izango duzue aukera ba erabiltzeko irakurtzen dut eta hor, bueno, agertzen da testua eta irakurtzen duzu edo entzuten dut eta ja nolabait narratuta dago gure ipuina, bai? Eta gidan be ukiko dituzue, bueno, dramatizaziorako gidoia. Zue jakiteko nola planteatu gure ipuina, bai? Motivazio aurrekoak, motivazio ekintxo horiek batzutan daude lotuta ipuinarekin, beraz, pues batzutan eskaintzen digute edo esaten digute motivazio ekintza bat jorratzeko ipuina erabiliz, bai? Hori be gertatzen da. Gero, beste aukera bat dekogu proiektuak hasteko, bai? Behin sorpresa zu hori martxan jarrita eta behin hasita proiektuaren gaiari buruz hitz egiten, bueno, heltzen da zer dakiguren momentua. Horretarako ikusten proiektuan egukiko duzue mural bat, bai? Hemen ikusten da mural hori. Zer dakigu eta zer jakin nahi dugu. Bai. Hemen, ideia zein da? Bueno, zer dakigu, zertarako erabiliko dugu? Bueno, abia puntu bat finkatzeko. Jakiteko gai honi buruz zer dakiten gure umeek, bai? Eta horretarako, ba galdetuko diegu, a ber, zer dakizue dragoiei buruz, zer dakizue baratzari buruz, zer dakizue, bai? Hau erraza da. Eta normalean erantzuten dute eta esaten digute zer dakiten honi buruz. Baina dinamika honek bi parte ditu. Eta arazoak etortzen dira zer jakin nahi dugu galdera botatzen dugunean. Zer jakin nahi dugu galdera gure proiektuaren bide horri bat sortzeko bideratuta dago. Nolabait, guk jakin nahi dugu, bueno, zenbat gauza ez dakigu honi buruz eta behin zerrendatuta hasiko gara proiektua lantzen eta joango gara poliki poliki gauza horiek ikertzen. Bai? Claro, kontua da, botatzen dugunean, aurrezkuntzako gela batean, galdera hau, normalean, ez digute erantzuten, bai? Botatzen badugu gun berehala, zer jakin nahi duzue baratzari buruz? Ez dute jakingo, ez dute iaia ezer esango. Horretarako zer plantatzen dugu ikusten proiektuan? Bueno, gidan eukiko dituzue, kalderatxo batzu, hau bideratzeko. Ez da gauza bera, botatzea zer jakin nahi duzue ez dakite, dragoiei buruz edo dragoiei buruzko galderak botatzea eta batzuk bai jakingo dituzte, baina beste batzuk ez. Jakiten ez dituztenak, sartuko ditugu bigarren parte hontan. Eta hor, joango gara gure zerrendatzoa betetzen. Behin proiektua aurkeztuta, behin sorpresa martxan jarrita, behin interesa piztuta, detektibe bihurtuko gara. Zertarako? Bueno, proiektuak erronka, zalantza ikasteko gauzas beteta daude. Bai, eta horregatik, dokumentatu behar gara. Eta dokumentatzeko zenbait baliabide behar ditugu. Bai? Horrek eramaten gaitu bigarren geldialdira. Informazio bilketa. Hemen be, gure gida didaktikoan edo gure bitakora kuadernoan, lukiko dituzue, hainbat proposamen bigarren fase hau lantzeko. Bai? Bereziki, eukiko dituzue aholkuak informazio liburuarekin lan egiteko. Informazio liburua material berezi bat da gure proiektuan, orain ikusiko dugu, eta beraren helburua da, bueno, ikasleek izatea informazioa formatu apropos batean, bai?
Gero ere utziko duzue dosier bat. Dosier honetan irakasle gisa informatuta egoteko informazioa aurkiko duzue. Baita adierazpenerako baliabideak eta literatura baliabideak eta estek. Ikusiko ditugu hauek, bai? Informazioa liburua, bueno, proiektuen inguruko gauza asko ezagutzen lagunduko digu, bai? Umeek ukiko dute informazio liburu hau beraien karpeteta. Bai? Baita ukiko dugu aukera digitalean erakusteko. Gainera, digitalean erabiltzen badugu, zenbait errekurtso online ere ukiko duzu eskura. Bai? Zenbait esteka sartuta, nahiko dinamikoa da. Bai? Baina, ez baduzuen nahi digitala erabili, paperezko bertsioa ukiko duzu ere. Bakoitza berea gainera, bai? Informazio liburu honetan bereziki irudiak izango ditugu. Irudiak, irudiak eta irudiak. Zergatik? Bueno, irudiak datu iturri izugarria direlako aurrezkuntza, bai? Gure umeek eta pontan ez dakite irakurtzen edo ari dira ikasten, ez dira gai oso testu luzeak irakurtzeko. Horrezagatik aprobetxatuko ditugu irudia, bai? Ikusten duzuenez, testuak ere agertzen dira, baina testuak dira nolabait helduok irakurtzeko, edo irakasleok, edo baita gurasoek. Ze hemen ere, beste estopat ingo dut. Ez dakit zergatik, baina ematen du, lan proiektuka egiten dugunean, bigarren fase hontan, bueno, gurasoak sartu behar ditugu. Sartu behar ditugula bai ala bai, bai? Ematen du, bueno, informazioa bilatzeko etzera. Eta hori ez da erreala, inon ez duzu eukiko hau, bai? Teoriak irakurtzen bai ditugu, egia da, teoriak esaten digutela, bueno, beharrezkoa dela komunitatea sartzea proiektuetan. Baina ez dago derrigortuta fasontan egiteko, ez da horrela egiteko. Beraz, nahi baldin badugu informazioaren zera gurasoekin lan egitea kontu zibili, bai? Gurasoek behar dituzte aholkuak, gurasoek jakin behar dute proiektuak zertan datzan, gurasoek jakin behar dute zer nahi dugun informazioa eskatzen dugunean. Ze bat, txutan gertatzen da, bueno, umeak etortzen direla gelara, Wikipediako zenbait datu inprimatuta eta gixajoak ez dakit ez da zer daukaten eskuartean. Gainera formatu horrek ez digu laguntzen asko. Beraz, familiak sartzen baditugu momentu hontan, benetan, aholkuak emon. Bai, esan zer nahi dugun, esan nola egin dezaketen. Edo, ikusten proiektuaren informazio liburua erabili. Ze, ikasle bakoitzak dauka bere liburua, beraz, eraman alduzue liburua hoetzera, eta liburu honetatik informazioa lan. Online jagurazoak egongo dira nahiko zentratuta. Bai? Gero, dosierra. Proiektuetan mila duda sortzen dira. Ikasleek etortzen dira gelara, pues, zalantzazkorekin. Bai? Eta zuk irakasle gisa ez duzu guztia jakin behar, osea, konstelazioaren proiektua burtzen baduzu, konstelazio guztiak jakin behar dituzu, ez. Horretarako, dosierra, ukiko duzu ikusten gidan, bai? Dokumentatuta egoteko, eta informazio fidagarria izateko, bai? Hauxe zuek irakurtzeko da, eta zuek nahi duzuen informazioa gero umei kontatzeko da. Baina izan kontuan dala, bueno, dokumentatuta egoteko material bat. Hemen ikusten duzu, bueno, aukera ezberdinak daudela gidan, bai? Pero be, ikusten proiektuan, dekogu arlo bat, bueno, adierazpen eta literatura baliabidekin. Zergatik, muzika, olerkiak, artetik, gauza asko ikasi alditugu. Bai? Eta gainera, bueno, oso era divertigarria izan daitek. Hori dela eta ikusten proiektuetan baukiko dituzue asmakizunak, edo abestiak, edo poesiak,
gaiarekin lotutakoa, bai? Eta azken errekurtsoa informazioa lantzeko estekak izango dira, bai? Mundu digitalaren laguntza oso oso garrantzitsua da, interneten mila gauza ditugu, mila aplikazio, mila joko, baina nola bilatu iturri fidagarria, bale? Ba, zuek etxoratzeko edo zuek denbora asko ez galtzeko interneten gauzak bilatzen, guk ematen dizkizuegu zenbait esteka, ja, errebizatuta eta non ez dagoen publizitaterik eta gaiarekin lotutako informazioak eskaintzen dituztenak, bai? Gainera daude sailkatuta, ba, hauxe dira zaldiaren proiektuaren estekak eta beitu dagoela, dago informazio orokorra, dago zaldien ezaugarriak, zaldien historia, zaldien mundua, zuek informazioa bilatzeko eraskar batean. Honekin heltzen gara proiektuaren faserik garrantzitsuenera, bai? Ze, bale, gugen eukan erronka bat proiektuan, bai? Eta horri, ekin behar diogu. Orain informazio asko daukagu, beraz, heldu da gure ikasteko momentua. Gogora ezazue proiektuen helburua dela ikasleek ikastea, bai? Baina egia da, ikasteko modu ugari daudela. Irakurtzea, jolastea, esperimentatzea, praktikatzea. Hori dela eta proiektuetan hainbat jarduera ditugu sartuta. Proiektuetan hainbat jarduera eskutatzen dira. Hirugarren geldialdira heltzen gara, garapena fasera heltzen gara. Hor, ikusten gidan edo ikusten bitakora kuadernoan, eukiko dituzue aukerak tailerrak burutzeko, txoko bat, proiektuaren txoko bat sortzeko, baita kuadernoarekin lan egiteko, ze ikusten be kuaderno bat eukiko dugu, eta gero agertzen da arlo berezi bat, dana leioa mundura. Orain kontatuko dizuet zertan datza. Zergatik planteatzen ditun gauza hauek? Bueno, proiektuko faserik garrantzitsuena da hau, garapena gure behibistan egon behar da, guk izan behar dugu hor aurrean, edukien lan egingo dugulako, gaitasunak landuko ditugulako eta trebetasunak landuko ditugulako. Horretarako esan dudana, txokoak, tailerrak, kuadernoa, baita erabili izan ditugun beste material batzuk. Ze informazio liburuan eduki asko be landuko ditugu. Beraz, nahiko nahastuta egongo dira bigarren eta hirugarren fase hauek, bai? Proiektuko tailerrak zer diren? Bueno, lehen komentatu dizue proiektuetan produktuak sortu behar direla eta guk planteatzen dugula mini produktu horiek sortzea. Vale, ba horretarako tailerrak izango ditugu, bai? Manipulatzeko jardueran eta esperientziaren bidezko ikasiko dugu, bai? Eta gainera ingo dugu lankidetza. Sormena garatzeko oso aukera polita izango dira eta baita familiak inplikatzeko une apropos. Proiektuak hizkuntza desberdinak erabiliz, kurrikulumaren edukiak lantzen lagunduko dizkigute. Eta tailerretan barkatu jarduera sistematizatuak eta zuzenduak eukiko dituzu. Plangintza eskatzen dute eta hainbat saiotan gartu daitezke tailer hauek, bai? Ikusten proiektuan saiatu gara gauza ezberdinak lantzen tailerretan. Hori dela eta tailer bakoitzean bat edo bi gauza lantzen dira, edo IKT, edo artea, edo esperimentazioa, horren erakutsiko dizuet. Hemen dekogu eredu bat, hauxe da dragoien proiektuen tailerrak irurteko gelarako, eta hemen dekogu pues, dragoi txinatarra, hor musika eta hizkuntza landuko dugu, edo gaudiren dragoiak eta hor ikateak landuko ditugu, dragoiaren urte betetzea, edo dragoiak sailkatzen eta hor matematika eta hizkuntza landuko ditugu, bai? Ikusten duzuen ezberdinak dira.
ezberdinak direnez eta bost aukera ditugunez, zuek erabakiko dituzue zeinek jarri martxan eta zeinek ez. Zaudete derrigortuta guztiak egiteko. Bai? Erabaki zeinek diren aproposenak, nahastu, ezabatu, edo asmatu zuen tailerrak be. Eh? Tailerra hauek burutzeko behar duzuen material osoa, edo gidan, edo umeen materialen barruan eukiko duzuek. Bai? Hemen beste eredu batzuk ditu, ba, baratzaren proiektuaren tailerrak, bai? Hemen pues, lorategi ezekia edo ostuekin egindako eskulturak edo artistak izango gara. Gero dekogu proiektuaren txokoa, bai? Txokoa zertarako dan, bai? Ezagutza indartzeko, ezagutzak indartzeko erabiliko dugu txoko hau, bai? Hemen bi aukera dituzue. Txokoetan lan egiten ohituta baldin bazaudete, bueno, sartu beste txoko berri bat eta izango da proiektuaren txokoa. Ez baduzue erabiltzen metodologia hau, ez baduzue erabiltzen txokoak eta bat, pues bihurtu aldituzte, bihurtu aldituzue ekintza, osea, proposamen hauek ekintza arrunta, bai? Vale. Bereziki txokoekin bilatzen duguna da autonomia garatzea. Printzipioz esan dudana, mugatutako espazioak direla, non bakarka edo binaka edo talde txikietan egingo dute lan, baina ez baduzue horrela planteatu nahi, bueno, ekintze normalak bihurtu eta listo. Bai? Lehen bezala, tailerrekin gertatu den bezala, hemen, bueno, gomendatzen da txoko ezberdinak izatea gela. Bai? Zer motatako txokoak sortu alditugun, ba, gida bakoitzean edo proiektu bakoitzean edukiko dituzue, sei aukera ezberdinak, eta lehen komentatu duguna, gero zuek aukeratu zeinek egin eta zeinek ez. Bai? Ba, adibidez, hauxe da handitan proiektutako txokoak, eta hemen, pues bueno, dendatariak izan algara, edo tailer mekanikoari buruzko jarduera bat burutu, edo, ez dakit, ile apaindegi bat sortu gure gelan, bai? Beste eredu batzuk ditugu hemen, hauxe da inurrien proiektua, ba hemen, ba, esaten digute, ba, intsektuek sortzeko, plastilinarekin, edo inurri logikoekin jolasteko, edo hitzen liburua, bai? Aukera ezberdinak ditu. Gero kuadernoa dekogu, bai? Kuadernoa eta lan horriak beharrezkoak dira. Ze gauza batzuk bai ala bai landu behar dira horriak erabiliz. Beraz, ikusten proiektuan barkatu, kuaderno bat edukiko duzuen non planteatzen diren jarduera ezberdinak, bai? Baina egia da, kuaderno honek beste ikuspegi batetik erabiltzen dala, bai? Eta gainerako jarduerak osatzen dituzte, hau da, nahiko erlazionatuta daude kuadernoan agertzen diren lan horri horiek, bat tailerrekin, txokoekin, informazio liburuarekin. Ikusten duzuenez, bueno, fitxa hauek nahiko diferenteak dira. Agertzen dira irudi asko, kolore asko, eta, por supuesto, gidan eukiko dituzue aholkuak fitxa hauek burutzeko. Gero, ez bazaizue gustatzen gidan agertzen diren aholkuak? Bueno, egin dezakezue zuen moduan. Bai? Eta honekin heltzen gara ba leioa mundura, bai? Kontua da proiektuak ezin direla gelditu gelaren barruan, kanpora joan bar dire, bai? Eta bestek jakin behar dute gure proiektuan zertan datzan, zer egin dugun, horretarako leioa mundura dekogu, bai? Gelan egin dugun lana, pues zabaltzeko aukera bat izateko. Gure esperientzia familiekin, ikastetxeko kidekin, beste ikastetxeko irakaslekin partekatzeko. Eta horretarako, ba, bueno, alde batetik bisitak prestatzeko zenbait aholku eukiko dituzue, edo irteerak prestatzeko zenbait aholku be. Okay?
Lortu dugu, proiektua bukatu dugu, eta guztiok jakin dezaten hau gure proiektua dela. Zer gauza ikasi ditugu, nola egin dugun, erakutsi behar dugu dan. Horretarako, bueno, bukaera fasea landu behar dugu, eta bukaera fase honetan noski ospatuko dugu proiektua bukatu dugula. Horretarako, zer eukiko duzue ikusten proiektuen barruan? Bueno, amaitzeko jarduerak eta ebaluazioa. Amaitzeko jarduerak dira, bueno, sarreran izan ditugun jarduera bezalakoak. Bai? Pues, nolabait proiektuaren erronka burutzeko prest gaude, eta amaitu behar dugu. Eta horretarako, ekintza batzuk izango ditugu hor, ba, isteko gure proiektua. Bai, eta aldi berean berrikusteko zer egin dugu. Ba, hemen deko lorategiko jolasak, hau da eredu bat, zen normalean eukiko duzue festa edo jolasak prestatzeko ekintz bat, gero itzaldiak prestatzeko beste ekintz bat, erakusketak sortzeko beste ekintz bat, batzutan antzerkiak sortzeko ekintzak ere eukiko dituzue eta kontzeptu mapa bat sortzeko beste ekintza bat. Eta lehen komentatu duguna, zuek ikusi, edo laurak egin, edo hemendik bi aukeratu, edo bat. Bai? Hauxe unea proposa da familiak proiektuetan sartzeko. Bai? Gomendio bezala esaten dut. Eta gero ebaluazioa dekogu. Bueno, egindako lana ebaluatu behar da, baina hemen gauza batzuk aldatzen dira. Bai? Ikasleak ebaluatzen ditugu, baina proiektua eta irakaskuntza praktika ere ebaluatu behar da. Horretarako, gidan, eukiko dituzue fitzak, eukiko dituzue aholkuak, eukiko dituzue zenbait tresna. Ebaluazioa martxan jartzeko. Eta oso garrantzitsua da, ikasleak ere ebaluazioaren barruan sartzea. Hau da, autoebaluazioa eta ekoebaluazioa martxan jartzea. Horretarako, zenbait aholku eta fitxatxo eukiko dituzue gidan. Proiektuak garatzeko izango dituzuen baliabideak, bueno, antolatzaile grafiko batzuk eukiko dituzue informazioa antolatzeko, bai? Hauek dira fisikoa, baita digitalean ere proiektatzeko aukera eukiko duzue. Be. Gero, pentsatzeko errutinak eta trebeziak ere proiektuaren barruan sartute eukiko dituzue. Ba, hauek pentsatzeko errutinak daude bideratuta, nolabait pentsatzen ikasteko. Bai? Urrats, arau eta antolatzaile grafikoz osatuta daude eta helburua da metakognizioa lantzea. Kasu honetan ikusten proiektuan bost errutina eta trebezi ezberdinak edukiko dituze hauek dira. Bai? Alderatzea, erabakiak hartzea, behatzen dut, pentsatzen dut gustoko litzaidake jakitea, metakognizioaren eskailera eta satiak eta osoa. Gidan eukiko dituzue aholkuak hauek erabiltzeko, hau da, gidan eukiko duzue, ba, non erabili dezakezuen trebezi bakoitza edo zein ekintzarekin erabili alduzuen, eta ba. Jakin ezazue proiektuaren barruan be, lankidetzan oinarritutako ikaskuntza dagoela, eta horretarako gidan, ba, bueno, eukiko duzue barkatu proposamen bat, hauxe martxan jartzeko. Hauxe guztia zuek ikusi, hemengo zein gauzak erabilitea, zein gauzak ez erabili. Agian ez zaizue gustatzen edo ez ara usartzen lankidetzan oinarritutako ikaskuntza martxan jartzen, bueno, ez da derrigorrezkoa. Bai? Baita askotariko adimenak lantzen dira, jakin ezazue proiektu bakoitzean adimen guztiak lantzen direla, eta gainera, bueno, paleta bat eukiko duzuela proiektuaren hasieran, non zenbait ekintza agertzen diren adimen bakoitza lantzeko. Honekin ikusten, bueno, zeinek diren gure proiektuak. Bueno, hemen jakin ezazue bi motatako proiektuak ditugula. Ziklokoak eta gero adin bakoitzerako gomendutako proiektuak. Ziklokoak dira
proiektu berea hiru, lau eta bost urteko gelan garatzeko. Gida bakarra dago, non gidaren barruan agertzen diren hiru urteko gelako ekintzak, lau urteko gelako ekintzak eta bost urteko gelako ekintzak, baina gero ikasleen karpetak ezberdinak dira segun semaian dauden. Hauek superra proposak dira pues egiteko zikloko proiektuak eta guztiok aurrezkuntzako irakasle guztiok aldi berean lan egiteko proiektu berbera. Bai? Baina ez, bazaizue gustatzen hau edo pues nahiago baldin baduzue beste proiektuak egitea, horretarako adin bakoitzera gomendutako proiektuak ditugu. Zailkatuta daude, bale? Animaliari buruzko proiektuen artean dekogu inurriak, dragoiak, hauek biak ziklokoak dira, eta gero lau urteko gelarako zaldia. Bai? Gero, landareak, elikadura edo gizartea landu nahi baldin baduzue, zukaldaritza eta likagaiak ditugu, baratzea, eta hiru urteko gelan lorategia eta bost urteko gelan handitan. Eta landu nahi baldin badituzue zientziak, vale, pues ditugu ura eta konstelazioak, hauek dira ziklokoa, eta soinua. Soinua be ziklokoa da, baina hauxe pixka bat ezberdina da, ze hemen metodo zientifikoa landuko dugu. Bai? Hauxe kontatzen dut zertarako, bueno, aukeratzeko momentuan, gomendagarria da zientziako bi proiektuak ez aukeratzea. Ze aukeratzen baduzue ura eta konstelazioak, ba, ongo zara iaia kurtso osoa zientziei buruz lan egiten. Eta agian ez dituzue ikusiko ba, beste arloak. Bai? Ikaslearen materiala zein izango den? Bueno, ikasle bakoitzak izango du karpeta bat, non koadernoa aukiko duten, informazio liburua, ipuina eta material espezifikoaren laminak, tailerrak eta txoko horiek burutzeko, eta baita, bueno, diploma bat, ikertzailearen txartela eta familientzako gutuna. Gero, ikasgelarako materiala zein izango den? Bueno, ba, mural horiek, errutina eta trebezien muralak eta komentatu ditugunak gure proiektuak antolatzeko mural berezi horiek. Irakasleak eukiko duzue gida bat, komentatu dudana, gida hau bitakora kuadernoa deitzen diogu, eta hor, ba, fase, lau fase horiek agertuko dira, eta fase bakoitzean zenbait aholku, zenbait jarduera proposatuta, gero zuek zuen proiektua eraikitzeko. Eta gero dekogu digitala. Digitalaren barruan jakin dezazua egongo dala ipuina, abestia, eta gainera bestia dauka karaoke modua, egongo dala ikaslearen kuadernoa eta informazio liburua, horma irudiak, mural hoiek, kontzeptu mapak sortzeko aplikazio berezi bat, eta gero baliabidea. Dago online eta offline bertsinoan. Jakinda eskola batzuetan, bueno, interneta ez da bilela oso ondo. Eta, bueno, azken txampa, ja, nola burutu proiektuak gaur egungo egoera. Bueno, guk komendatzen dugu ikusten proiektua baldin badaukazuela erabiltzeko bereziki digitala. Ze digitalan baliabide asko dituzue eta baliabide horiek deskargatu aldira edo bidali aldituzue eta hortik abiatuta planteatu aldituzue zenbait gauza. Gero ere jakina ezazue irakaslentzako baliabideak ditugula. Ibaizabaleko edo Edelbideseko webgunean dekogu atal hau, behin sartuta eta zuen korreoarekin eta pasahitzarekin konektatuta edukiko dituzue baliabide asko eta iaia gehienak deskargatu aldira, bai? Beraz, aprobetxatu hauek. Gero ere, bueno, badaude zenbait programa, zeinenak aproposak direnak, pues tailerrak, txokoak planteatzeko, ze tailerrak eta txokoa bidali alditugu etxean egiteko. Horretarako, pues, deko ClipChamp, eta honekin, bueno, bideoak prestatzeko aplikazio bat izango duzu, doainik da, eta super erraza da erabiltzeko. Gero, Loom, Loomekin
grabatu ahal dugu gure ordenagailuan agertzen dana, eta gainera grabatzen da hotsa, beraz sortu ahal dituzue bideotxoak azalpenekin. Gero, bueno, animatzen bazarete bideokonferentziak egiteko, aberrez egun guztietan, baina batzutan edo astean behin, edo astean bitan egin aldituzue gauza hauek, eta horretarako dekogu, edo Google Hangouts, edo Zoom, bai? Eta jo, supera proposak dira une horiek, bai, puina lantzeko, edo, bai, haiekin hitz egiteko proiektuari buruz. Gero gogoratu estekat dituzuela eta horiek emailen bidez bidaltzea oso, oso erraza da. Beraz, aprobetsatu gauza horiek. Bai? Eta honekin bukatu dut azalpena, lusatu naz pixka bat, irekiko dut zata, eta ziko naz, haber, denbora daukadan, pixka bat galdera horiek erantzuten. Bai? Haber, eman momentutxo bat, bale, esaten diat hemen. Proiektuka lan egin ez kurrikulumeko eduki guztiak landu ditzakegu? Vale. Bai eta ez. Bai? Proiektu hauek pentsatuta daude kurrikulumeko arlo gehienak lantzeko. Baina egia da matematikako arloa eta bereziki idazteko eta irakurtzeko prozesuarekin lotutako edukiak ez direla asko lantzen. Zergatik? Bueno, jakiten dugu edo jakin dugu eskoletan metodo ezberdinak daudela. Eta eskola bakoitzan edo ikastola bakoitzan gauza hauek lantzen dira modu ezberdinetan. Beraz, ez gara sartu hortan eta gure proposamena izan da malgua zentzu honetan, zuek sartzeko zure proiektua, zure matematikako eta irakurtzeko eta idazteko proiektua. Hori dela eta, bueno, kurrikuluma osoa ez dugu lantzen, baina ia osoa bai. Vale? Jakin ezazua gerditzen direna, gilditzen direla landu barik gauza horiek. Bai? Importantea da be, kurrikulum osoa lantzeko ondo aukeratzea zeinek izango diren gure proiektuak. Lehen komentatu dudana, aukeratzen badot, inurriak eta dragoiak ziurazki egongo naz, sei hilabete gauza berdinei buruz hitz egiten. Beraz, ez da oso komenigarria. Bai, erabaki zientziako proiektu bat egitea, gero gizarteko proiektu bat, eta animali proiektu bat. Bai, eta hola, bale, gutxi gora beha, kurrikulum osoa egongo da landuta. Bai? Zaten didate, ze proiektu gomendatzen dituzu adin bakoitzerako? Bueno, Ibaizabaleko webgunean edo nahi baldin baduzu zuen komertzialei eskatu informazioa, webgunean dinote, dagola dana zintzilikatuta. Eukiko duzue zeinek diren adin bakoitzerako proiektuak, bai? Gogoratu bi motatako proiektuak ditugula, ziklokoak eta besteak. Ziklokoak direnak, horiek erabilial duzue, edozein adinean, bai? Zegidan, agertzen dira ja, 15 bereziak irurteko gelarako, laurteko gelarako eta bosturteko gelarako. Besteak erabiltzen baituzue, jakin ezazue, gomendatuta daudela. Bai? Buruz ari naz, eh? Baina irurteko gelan lorategia dekogu. Bai? Gomendatuta dago. Horrek esan nahi du laurteko gelan ezin dugula burutu proiektu hori? Bai, burutu dezakezue. Baina jakin ezazue, bueno, agian gauza batzuk moldatu behar dituzuela, ze oso simpleak izango dira, edo kontrakoa, erabakitzen badugu handitan erabiltzea laurteko genan, ba, agian gauza batzuk oso komplexuak izango dira, baina erabili dezakezue, zalantzarik gabe, bai? Gero, irurteko jartzen duen proiektu bat, erabili daiteke lau edo bost urteko gelan, bai, komentatu dudana, naiz eta jarri, irurteko gelarako gomendatuta dagoela, zuek erabili alduzue lau edo bost urteko gelarako. Jakinda hori, agian ekintz batzuk oso simpleak izango dira kasuentan, eta zuek moldatu beharri izango dituzue. Baina material gehiena erabili alduzue, eta problemarik gabe. Hombre, agian, irurteko proiektua bost urteko gelan, moldapen asko eskatuko dizkigu, baina ez dago problemarik. Ze gehiago esaten didate, gauden egoera honetan, nola egin dezakegu lan proiektu
Proiektuka. Bale, komentatu dudana. A ber, nik badakit saia dala, eta ume guztiak ez daukatela aukera bideokonferentziak iteko, baina, bueno, animatzen zaituzte eta hause probatzera. Bai? Agian ez guztiekin batera, egin aldo ba, boskoteka edo talde txikiekin, astean behin, haiekin egoteko berbatan. Bai? Ze proiektuek eskatzen dute itxeitea. Eta eskatzen dute ikasle kontatzea zer ikertu duten. Eta eskatzen dute guk haiekin egotea harremanetan. Beraz, aprobetzatu hau. Bai, naiz eta saia izan, badakigu ja ikastetxe batzuetan ari direla hauxe egiten eta ondo atera da. Bai, pazientzia asko izan behar dugu, baina, bueno, ja gaude ohituta a los cambios extremos, bai? Gero ere, baliabide digitalak erabili, bai? Bideoak, ipuinak, PDF gixan baldin badituzue edo ikusten proiektuko ipuina baldin badekozue, bueno, ba, erabili alduzue, ze haiek eukiko dute ipuina fizikoki eta zuek dekozue digitalean planteatu aldituzue horri buruzko ekintze batzuk. Gero, fitxatxoak lan egiteko, bueno, ba, grabatu alditugu zenbait bideo fitxatxoen ekintzak azaltzen. Gero haiek ikusi aldituzte bideotxo horiek eta bueno, era autonomoan lanakin. Gauza bera, tailerrekin eta txokoekin. Zuek dekauzu egidan planteamendua eta azalpen osoa hori partekatu dezakezue gurasoekin eta gainera tailerrak dira supera proposa gero familian eiteko, eh? Eze, agian hiru urteko ume bat daukate, baina etxean be dago sei urteko ume bat, bale, ba, tailer horiek eitea familian super interesgarria da. Bai. Ze gehiago, a ber, proiektu hasi baino lehen gurasoi informazio liburua ematea gomendatzen duzu ez, bez, ez. Baina ondo datorkit galdera oso bat argitzeko. Proiektuak hasi baino lehen super gomendagarria da. Gurasoei azaltzea zertan datzan lan proiektuka. Bai? Haiek jakiteko ze demontre ingo dugun gelan. Ze bestela gerta daiteke guk astea proiektuarekin eta bat batean etortzea gurasoa gure gana, esaten baina eske xari zarete egiten, eske nero umea, eske... Azaldu zer egingo dugun eta zertan datzan. Bereziki haien laguntza eskatu nahi baldin baduzue. Super argi izan behar dute zertan datzan proiektua. Bai? Gero, liburu, ose, informazio liburuarena nik ez dut gomendatzen asko. Ze, jakiten duzuenez, guraso batzuk hasten dira gauza hauekin lan egiten, gu baino lehen eta gero umeak etortzen direnean gelara, jo, batzuk daude hemen eta beste batzuk daude hemen. Eta hori egoera horrekin lan egitea saia da, nik ez dut gomendatzen. Gomendatzen dut bidaltzea etxera behin gaia landuta, ez? Ez proiektuaren bukaeran, baizik eta, bueno, guk gelan ikusi baldin badugu zaldiaren gorputza, unea proposa da, ba, informazio liburua etxera eramateko, eta hor bai, gurasoekin, ba, zaldiaren gorputza lantzen, bai? Ze gehiago. Ez da denbora gehiegi hiru hilabeteko zorako proiektu bat. A ber, ez kontuan izan da ez garela egongo denbora osoa proiektuaren inguruan itxeiten. Bai? Gure proiektuak, ikusten proiektua daude pentsatuta utxo gora bera 8 eta 10 astetan egiteko. Bai? Claro, jakinda, hiru hilabete batean, dekogula, pues, lehenengo hiru hilabetea baldin bada, kurtso hasiera eta lehenengo aste horiek moldatzeko. Gero, abenduan, dekogu gabonetako ekintzak. Beraz, ez da inbeste denbora proiektua egiteko. Gero ere, jakin ezazue proiektua agian erabiliko dugu astetan irutan, edo egunero baina ordu bat, edo ez dakit,
lau egun bai egun batean ez, daukagu psikomotrizitatea eta ingelesa, eta hori ezin da mugitu, eta ez deko goia denbora proiektua lan egiteko. Horregatik ez da inbeste denbora. Gainera, interesa piztuta baldin badago, eta haiek sartuta baldin badaude proiektuan, ikusiko duzue denbora pasatuko dala, berehala. Aplikatu daitezke proiektuak haur hezkuntzako lehenengo zikloan, bai. Printzipioz, bigarren ziklorako bideratuta daude guk ditugun proiektuak, baina aukera dago lehenengo zikloan ere egiteko. Jakinda moldapen batzuk egin beharko dituzuela, eta kasu honetan material batzuk agian ez ditugu hainbeste erabiliko. Hots, kuadernoarekin lehenengo zikloan, iaia ez gara egongo lan egiten. Baina tailerrak bai, sarrerako ekintz berezi horiek bai egin ditzazkegu, informazio liburua adibidez fizikoki ez dugu erabiliko, ez dira egongo umeak bakoitza bere liburuarekin eserita irakurtzen az, ez dela hau ezinezkoa da lehenengo zikloan, baina dekogu proiektatzeko aukera, beraz horrekin lan egin dezakegu tailerrak bai, txokoak bai, planteatzen diren ekintzak be bai, baina moldapenekin. Gero, lehenengo zikloan erabili nahi baldin badituzue gure proiektuak, aztertu ze kurrikulumeko gauzak lantzen diren. Ze proiektu batzuk agian zailagoak dira. Bai, etortzen zait burura konstelazioaren proiektua agian lehenengo zikloan egiteko nahiko zaila izan daiteke, baina sukaldaritzarena edo urarena superaproposak. Bai? Dragoiarena be, horiek superaproposak dira lehenengo zikloan egiteko, baina jakinda hori moldapen batzuk egin beharko dituzue. Zenbat denborako badira proiektuak? Bai, komentatu dudana, printzipio 8 edo 10 asteetan burutzen dira proiektu hauek, baina hau luzatu alda edo murriztu alda. Bai, segun zenbat denbora ematen duzuen astean proiektuari, nola antolatzen dituzuen zuen zure gelako orduak eta bar, aldatu alda. Hau, dakigu ikastetxe bakoitzean antolakuntza ezberdina dala eta batzuek antolatzen zarete nolabait como por tramos, bai, beste batzuk erabiltzen dituzue orduak, vale, ba, segun zenbatatako antolakuntza daukazuen, zuek ikusi zenbat denbora emango diozun proiektuari, eta jakin ezazu normalean hori, 8 edo 10 astetan landuta daudela gure proiektua. Bale, eta uste ez ditugula momentuz galdera gehiagorik. Galderatxoren bat gelditu baldin bada erantzun barik, bueno, dokumentu bat bidaliko dizkizugu zuek izateko zalantza hauek argituta. Gogoratu gure Ibaizabaleko webguna dekozuela eskura, hor proiektuak edukiko dituzue eta argi ikusiko dituzue zeinek diren gure proiektua, gure eskaintza. Komentatzea be, bueno, ikastetxe batzuek zarela, bueno, ja ez erabiltzen duzuela ingelesa, trilinguak zaretzela, eta, bueno, zuentzat be, beste aukera bat dekogu, ze gure proiektu batzu daude ingelesez be. Eraz, erabili aldira bi hizkuntzetan, bai? Baita gazteleraz ere, noski. Eta hauxe da guztia,